Menpekotasuna duten 4.367 pertsona gehiagori emandako arreta eta pobrezia tasan izandako 7,8% jaitsiera dira eskubide sozialen departamentuaren 3 urteko balantzearen datu nagusiak. Laparra lehendakari ordeak nabarmendu duenez, enpleguaren arloan, Nafarroak duela 3 urte baino 24.268 pertsona gehiago ditu afiliatuta gizarte segurantzan eta 10.857 langabe gutxigo, eta hori gizarte osoaren meritua da. Eskola ibiltaria Irurtzunetik Alsasura urras bat marraztuz etorkizunerantz lelopean martxa antolatu du ikasle abertzale taldeak. Teoria eta praktika uztartuz, hitzaldiak, tailerrak eta beste izanen dira. Ingurumenak hitzarmena sinatu du Iberdrolarekin linea elektrikoak egokitzeko eta Nafarroan hegaztiak hiltzea saihesteko. Elektrokuzioa, bonelia arranoa edo ugatza bezalako babestutako espezien heriotzaren arrazoi nagusitarikoa da. Europa erkidegotik kanpoko herrialdetan praktikak egiteko bekak eskatzeko epea ireki da. 150.000 euroko deialdia unibertsitate titulazio dutenentzat da. Nafarroko gobernuak antzerki kontzertu zinema arloko 11 ekintza berri dakartza aste honetan. Ea zenolako titularrak utzi dizkigun uztailaren 24ak. Menpekotasuna duten 4.367 pertsona gehiagori emandako arreta eta pobrezia tasan izandako 7,8% jaitsiera 4.200 pertsonekin eskubide sozialen departamentuaren 3 urteko balantzearen datu nagusiak izan dira. Laparra lehendakari ordeak nabarmendu duenez, enpleguaren arloan Nafarroak duela 3 urte baino 24.268 pertsona gehiago ditu afiliatuta gizarte segurantzan eta 10.857 langabe gutxiago. Bere hitzetan, guzti hau gizarte osoaren meritua da. Mikel Laparra kontseilariak eskubide sozialetako lehendakari ordetzaren eta exekutibo aldaketaren 3 urte hauetako balantze arras positiboa egin du. Eta haren erranetan begien bistakoa da departamentuak ohiko jardunean esku artean darabiltzan adierazleen hobekuntza orokorra. 10.857 langabe gutxiago. Estatu osoko langabezi tasa txikianarekin. Menpekotasuna duten 4.367 pertsona gehiago hartatu dira. 50%ko igoera. 10 milioi gehiago bideratu dira alarguntza pensioen eta gainerako pentsio baxuen osagarrietara. Lege berriari esker, pentsio baxua dituzten 6.000 pertsona gehiago dute osagarri honetarako eskubidea. Pobrezia arriskuaren tasa 7,8% murriztu da. Espainian pobrezia gutxien duen autonomi erkidegoa bihurtuz eta murrizketa, estatuko batez bestekoaren bikoitza baino handiagoa izanik. Nafarroan inoiz egindako inbertsiorik handiena bultzatu da errenta sozialeko 524 etxe bizitza sustatzeko, eta 20,33% gehitu dira aurrei eta familiei zuzendutako baliabideak. Lehendakari ordeak adierazi duenez legealdiak aurrera eginela gero eta begibistakoagoa da Nafarroan egindako aldaketa batez ere aldaketa soziala izan dela. Krisitik eta murrizketa sozialetik indarrez hasi eta ongizatearen estatuari dagozkion osasuna, hezkuntza eta eskubide sozialak bezalako osagai nagusiak indartu dituen beste Nafarroa batera igaro gara. Eta guretzat funtsezkoa den beste gauza bat, Nafarroaren garapena ere soziala izan dadila gizarte osoaren mesedekoa, hau da, mendekotasuna edo desgaitasuna duten pertsonen, haurren, gazteen eta oro har kalte arrisku handiena duten famili guztien mesedekoa. Laparrak argi utzi du aurrerapen sozial hauek beti gogorazten dudanez estu lotuta daudela ekonomiaren bilakaeran onarekin. Erreforma fiskal aurrerakoiakin eta gobernuari eusten dioten lau indar politikoen arteko lan koordinatuarekin. Hona hemen lauko gobernuaren lehentasun politikoak argitzeko moduko datu bat. 3 urte hauetan Nafarroko aurrekontu osoa 8,5% hazi delarik, lehenengo gizarte politiken departamentuarena 42,67% gehitu da. Lehendakari ordeak nabarmendu duenez, baliabideak areagotzea bezain garrantzitsua edo are garrantzitsuagoa da
lan egiteko modu aldatzea, horren harira aurrera pauso handiak eman dira kudeaketa eredu berri bat finkatzeko. Persona ardatz duen arretari, naiz kudeaketaren arintasun eta eraginkortasunari lehentasun emanez, behar desberdinei erantzuteko zerbitzuak diversifikatuz, prebentzioaren esparrua garatuz eta gizartearen partaidetza bultzatuz baliabide publikoak hobetzeko giltzarrizko tresna bezala. Ildo horretan bereziki eskertu nahi genuke, esan du Kontseilaria, langile publikoak naiz departamentoaren zerbitzuen kudeaketan laguntzen duten erakundek egindako ahalegina, horiek gabe emaitza hauek ezinezkoak izango ziratekeen. Halere, lehendakariordeak argi utzi du, egiteko dagoena ere oso garrantzitsua dela. Abiada honean, ari gara lanean legealdi honetan garrantzi handiko proiektuak osatzeko eta aldi berean, garrantziagatik legealdi batetik gorako iraupena izan behar duten gaiei buruzko lana planifikatuta utzi nahi dugu. Hortaz, legealdia bukatutzat jo beharrean giltzarrizko urtea dugu oraindik aurrerantzean. Balantzean Laparra lehendakariordeak 6 arduera eremu nagusitan taldekatu ditu 3 urte hauetan egindako iharduketa: enplegua, mendekotasuna eta desgaitasuna, familia eta adingabeak, kohesio soziala eta pobreziaren aurkako borroka, etxe bizitza eta gizarte zibilarekiko harremanak. Bereziki ekonomiaren bilakaera onari esker, hazkunde ekonomiko Espainia osoko batez bestekoa baino handiago izan baita Nafarroak. 10.857 langabe ditu egun langabezi tasarik txikiena duen autonomia erkidegoa izanik. Eta legealdiaren hasieran baino 24.268 persona gehiago ditugu afiliatuta gizarte segurantzan. Zalantzarik gabe, hau gizarte osoaren meritua izan da, enpresa eta langile guztien alegia, Nafarroko gobernuaren politika espansiboen eragin positiboa tarteko. Nafar lansareak garatzen dituen enplegu politika aktiboi dagokionez, Laparrak nabarmendu du hasierako aurrekontua 15,7 ziren egungo testu inguruan nabarmen indartu dela funtsen kudeaketari dagokion lidergo publikoa. Horrekin batera lanerako orientazioaren, prestakuntzaren eta bitartekaritzaren hobekuntza eta enpresei, autonomoei, ekonomia sozialari eta enplegu zentro bereziei naiz laneratzeko enpresei emandako laguntza azpimarratu behar dira. Baliabide hauei esker 23.287 personak lanerako lanbide heziketa jaso zuten 2017an, aurreko urtean baino 18,6 gehiagok, eta 2015an baino 47,4 gehiagok. Urrats bat marraztu zetorkizunerantz lelopean ikasle abertzaleak taldeak eskola ibiltaria, hau da, Irurtzunetik Altsasura joango den martxa antolatu egin du. Ekimenak teoria eta praktika uztartuko ditu hitzaldiekin, kontzertuekin eta bestelakoekin. Eskola ibiltaria Irurtzunetik Altsasura urras bat marraztu zetorkizunerantz lelopean martxa antolatu du ikasle abertzale taldeak. Teoria eta praktika uztartuz, hitzaldiak, tailerrak eta beste izanen dira egun hauetan. Eskola ibiltaria ikasle abertzaleakek udan zehar prestatutako ekimena da. Gehien bat formakuntza eta aisia sustatzeko. Eta, aurten uztailaren 25-tik 28ra izanen da Sakandaldetik. Eskola ibiltariko helburuak dira antolakundeko militanteen arteko harremanak sendotzea eta batez ere belaunaldi ezberdinen arteko harreman horretan uztartzea, ez? Bestetik, beste helburu bat daukagu teorian eta praktikan sakontzea, hezkuntza sistema kapitalistak inposatzen gaituen balorei aurre egiteko gaitasunak lortzeko. Gero ere, udan zehar euskarazko aisia bermatzeko eta azkenik antolakundea eta ikasleen arteko lanketa bat izateko udan zehar. Eskola ibiltaria Irurtzunetik hasten da, bertatik Uharterakiera goaz, eta Uharterakien
dominazio kapitalista hezkuntzan hitzaldia daukagu. Ondoren hitzaldi batzuk, tailer batzuk ditugu, horien artean elkartasun sareak eta gaiztakeri tailerra. Hurrengo egunean, uhartarakietik bagoaz etxarria ganatzera, eta bertan hitzaldi nagusia da feminismotik iraultzera. Gero beste tailer batzuk daude, adibidez okupazio tailerra. Hurrengo egunean, ostirala 27an, etxarritik Altsaxura goaz, eta Altsaxun azkeneko hitzaldi nagusia daukagu. Erronka berriak hezkuntzan izenekoa. Tailerren artean ditugu segurtasun informatikoa, margoketa tailerra, ikasi presoak eta bat, ez? Eta gero gauean, Euskal bukatzeko kontzertuak antolatu ditugu, eta talde nagusien artean KOP, Bultz, Nafarroa 1512 eta beste ditugu. Euskal egitaragoa antolatu da modu honetan, gehien bat ikaseriaren beharrei erantzuteko, militantzian eta eguneroko borrokan eraginkorra izateko eta praktikoa izateko. Horregatik ditugu arratsaldetan tailer teorikoak, adibidez feminismotik iraultzera edo dominazio kapitalista hezkuntzan, eta gero arratsaldean ditugu praktikoak, gaiztakeri tailerrak dominazio horri aurre egiteko edo komunikazio politikoa dominazio hori sozializatzeko eta gero gure ekintzak zabaltzeko, ez? Hori da Euskal beste helburu bat dela pixkat ikaseria indartzea, jakintzak transmititzea eta pausuz pauso horrela egitea. Euskal Herri osoan zehar salmenta puntuak daude, 4 egunetako bonoa 20 eurotan dago eta egun bakarrekoa 8 eurotan. Erosteko epea 20an bukatzen da. Eta bukatzeko bar batzuk gune lasaiak egonen direla edozein momentutan. Kontzertuak, azken eguneko kontzertuak doainik direla eta gau bakoitzero sorpresa bat egongo dela. Animatzen ditugu Euskal Herriko gazteria eta gehien bat ikasleria hitzaldietan eta formakuntzetan ikastera eta parte hartzera eta gehien bat eskola ibiltarian zehar giro ona sortzea. Ingurumenak linea elektrikoak egokitzeko eta Nafarroan hegaztiak hiltzea saihesteko hitzarmena sinatu du Iberdrolarekin. Elektrokuzioa, boneli, arranoa edo ugatza bezalako babestutako espezien heriotzaren arrazoi nagusienetarikoa da. Ingurumen eta lurralde antolamentuko zuzendari nagusiak Eba García Balaguerrek lankidetza hitzarmena sinatu du Iberdrola enpresa elektrikoarekin goi tensioko linea elektrikoak egokitzeko lanak egiteko, Foru Erkidegoan hegazti fauna babeste aldera. Nafarroa aitzindaria da estatuan prebentziozko neurriak eta neurri zuzentzaileak ezartzen, baina linea elektrikoekin talka egitearen ondorioz sortutako elektrokuzioak babestutako hegaztien heriotzaren arrazoi nagusietarikoa izaten jarraitzen duenez, beharrezkoa da eremu guztietan elkarrekin lan egitea. Hori dela eta Nafarroko gobernuak eta Iberdrola Distribuzion Elektrika enpresak historikoki gai horretan elkar lan egiten ari badira ere, beharrezkotzat eta bidezkotzat jotzen dute hitzarmen hau egitea abuztuaren 29ko errege dekretuan hegaztien fauna babesteko jasotako helburuak lortzeko ahaleginak koordinatze aldera. Dekretu horren bidez goi tensioko linea elektrikoetan talka eta elektrokuzioaren aurka abifauna babesteko neurriak ezartzen dira. Beraz hitzarmena ingurumena eta ondorioz pertsonen bizi kalitatea hobetzeko eremuan kokatzen da. Zehazki hitzarmenean, esaten da Nafarroko gobernuak ez ezik, Iberdrolak ere lan egingo duela, Foru errege dekretuak egokitzeko lehentasunekotzat jotzen diren lineak identifikatzen. Horretarako gobernuak definitu eta lehenetsiko ditu jarduteko linea horiek. Iberdrola Distribuzion enpresa berriz konpromiso hartuko du hitzarmen hau indarrean sartu eta hurrengo 3 urteetan gutxienez 250 euskarri egokitzeko aldek identifikatutako lineetan.
identifikatutako lineak eta jarduteko lineak egokitzeko irtenbide tekniko egokiena Iberdrola Distribuzion enpresak zehaztuko du, normalizatutako baldintza teknikoen arabera aplika daiteken araudia errespetatuz eta Nafarroko gobernuarekin adostutako irtenbide ereduak kontuan hartuz. Iberdrola Distribuzion enpresak halaber kasu bakoitzean beharrezkotzat jotako euskarriak egokitzeko konpromiso hartzen du haien ezaugarri teknikoak eta indarrean den araudiaren betetze maila kontuan hartuta. Hildakoak gertatu badira haren jabetzako goi tensioko linearen batekin talke egiteagatik edo elektrokutatzeagatik. Sinatzera etorri den Iberdrolako ordezkariak Eduardo Rainek enpresak iraunkortasunarekin duen konpromisoa azpimarratu du, erantzukizun sozial korporatiboan dituen politikekin eta jarraibidekin bat eginez. Iaztik hasita, Abifaunak linea elektrikoekin izandako heriotza gertaera bat erregistratzen den bakoitzean, departamentuak enpresari eskaera egiten dio, eta enpresak linea berrikusi eta egokitu egiten du kasu bakoitzean. Linea elektrikoak ugaritu egin dira herrien inguruetan eta oro har zoru ez urbanizagarrien bitartez, hori dela eta maiz elkar egiteak gertatzen dira hegaztien faunarekin eta gizarte hoien aurrean gero eta sensibilizatuagoa agertzen da. Nafarroan jakin badakite linea elektrikoek eragin negatiboa dakartela 1989tik mehatxatutako hegazti espezientzat. Urte horretan hasi ziren foru erkidegoan zeuden Bonelli arraunaren eta ugatzen lurraldetan igarotzen ziren linea elektrikoen prospekzionanak egiten. Lanei esker arazoak zuen garrantzia ezagutu ahal izan zuten. Abifauna eta linea elektrikoak babesteko jarduerak etengabe egiten dira, 1989 urtetik gaur arte. Eta bati bat linea arriskutsuen prospekzio eta inventarioa egin dira, hoiek zuzentziarekin batera. Denboraldi horretan, Nafarroan lineen jabekin egindako hitzarmenen bitartez guztira 4.554 euskarri eta 861 alferrikako zuzendu dira. Europa erkidegotik kanpo herrialdeetan praktikak egiteko bekak eskatzeko epea ireki egin da. 150.000 euroko diru laguntza banatuko da aurten eta deialdi honetan eta unibertsitate titulazioa dutenei zuzenduta dago. Garapen ekonomikorako departamentuak 2018an erkidegotik kanpoko herrialdeetan praktika profesionalak egiteko beken deialdia onartu du. Deialdia 150.000 eurokoa da. Laguntzaren helburua da Nafarroko tituludunek Europako erkidegotik kanpoko erakundeetan praktikak eginez lan bizitzarako bidea erraistuko dieten prestakuntza eta esperientzi profesionala hartzea. Ondoren, Nafarroko enpresak nazioartekotzea bultzatzeko. Hori guztia badator Nafarroko espezializazio adimensoaren estrategiarekin. Eskaerak asteartetik hasi eta irailaren 14 bitarte egin daitezke, hori barne, naiz eta aurretik erakunde kolaboratzaileak berrikusi beharko dituzten. Nafarroko Unibertsitate Publikoko Unibertsitatea Sozietatea Fundazioa edo Nafarroko Unibertsitateko Career Service deialdian eskatutako baldintzetara egokitzen direla bermatzearren. Beka hauekin persona onuradunen gastuak ordainduko dira eta hoiek baldintza hauek bete beharko dituzte. Unibertsitate titulazio izatea. Gizarte segurantzako bat eta bi taldetan 183 egun baino gehiagotan kotizatu gabe egotea deialdi hau argitaratzen den unera arte. Eta online atzerriko praktiketarako, Nafarroko Unibertsitate Publikoak naiz Nafarroko Unibertsitateak ematen duten prestakuntza planean aurrez izena eman egotea. Eskaeran Nafarroko Foru Erkidegoko Administrazioaren erregistro orokor elektronikoaren bitartez aurkeztuko da. Horretarako beharrezkoa izango da ziurtagiri digitala edo nortasunagiri nazionala geinpin izatea. Jarduera Nafarroko nazioarteko 2017-2020 planean kokatzen da. Planaren helburua da herritar nafarrak gai izatea ingurune globalean personalki eta profesionalki garatzeko aukerak aprobetxatzeko eta aldi berean, Nafarroko enpresen jarduera nazioartekotua hori erantzuteko perfil profesionala duten gero eta persona gehiago izatea. Praktikak enpresetan, ikerketa zentroetan, enbaixadetan,
konsulatuetan, Espainiako Turismo Institutuko bulegoetan eta merkataritza ganberetan egingo dira. Bekadunen gaitasun profesionalak eta lanekoak nazioarteko disiplina anitzeko taldetan hobetze aldera eta hezkuntza sistematik lan bizitzara erraxago igarotzearren. Nafarroako gobernuak antzerki, kontzertu eta zinema arloko 11 ekintza berri dakartza aste honetan. Kultur egitaraua esaterako proposamen hirukoitza zabaltzen du ostegunean eta Korellan Bruna Sonora taldea arituko da. Ostiralez eta Lizarran La Otra Las Locas delko taldearen txanda izango da. Eta larunbatean Los Arcosen Arda Fusionen proposamen egongo da entzungai. Egun horretan bertan herriko Santa Maria Elizara bizita eskainiko da, gida batek lagunduta. Zinemari dagokionez badator udako eskaintza berexi eta ederra, Baluarteko Sabaiko zinema gauak. 3 emanaldi izango dira, Cantando bajo la lluvia asteartean, Gris ostegunean eta La ciudad de las estrellas larunbatean. Poesiari dagokionez Landarte egitarauak Leire Urbeltzen proposamenari emango dio ongi etorria. Performance, poesia eta irakurketa jasotzen dituen Panoramak 18. Uztaila antzerki epea da Nafarroan oliteko antzerki jaialdiaren eskutik hemen da 19. edizioa egitarau anitzarekin. Asteko, astearte eta asteazkenean topaketa bat ospatuko da Tafallan, arte dramatikoko eskolak bilduko dira bertan. Antzeslanei dagokionez badago non gozatu, hauek dira ikusgai egongo diren lanak. Vecindarios, Coro de los Jóvenes de Madrid, La vida es sueño, Arlequín Pulido, Por el amor, La Trovairitz, Beatriz de Día, Tres tristes tigresas, Como las cenizas para el fuego, Polvo serán más polvo enamorado, Tartufo el impositor y Comedia Quilana. Formakuntzari dagokionez Nafarroko Museoak arte plastikoa lantzeko tailer bat zabaltzen du berriz ere. Astearte eta ostiral bitartean, gainera Uarte Zentroak Introducción Técnicas Labs tailerra antolatu du eta komisariotzaren inguruko ikerketa garatzeko egoitza mantentzen du. Bere aldetik Lizarrako Karlismoaren Museoan aurrera darrai prestatu zen eskaintza berexi eta arrakastatsua, Escape Room, El robo del toisón. Bukatzeko, erakusketak laburtuz Bertizko Jaurerriko jauregia Javier Ziga Etxandi figuración y esencia erakusketa du. Kultura egitarauaren barnen, Nafarroko Museoak bere aldetik Jose Latoba argazkilariaren lana mantentzen du zabalik. Jose Latoba argazkilaritza arkeologikoa 40 urtez. Oteiza Museoak Imanol Marrodanek Alzuza zentroan sortu zuen lana, arma isila gerra lasaietarako berreskuratuko du. Interpretazioak proiektuaren eskutik. Bukatzeko, Nafarroko Errege Artxibo Nagusiak 2 erakusketa bilduko ditu. Pablo Sarasate, Alberto Uarte, adiskidetasun baten testigantzak eta Jose Velasco Hernandezen argazkiak. Pasaportea personala eta edo familiarra da, debalde da eta 13 zentrotan eskura daiteke sarreran. Erakunde bakoitzaren zigilua bizita egindakoan eskuratuko da. Goizean lanbroa eta lainoa agertuko dira, zerua partez lainotua agertuko da eta arratsaldean lainoak ugarituz joango dira. Goizean goiz, zaparrada txikia bota ditzake, zenbait tokitan ertainak izan daitezke eta trumoia jo dezake. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean ipar-mendebaldetik finkatuko da ahul tarteka bizi. Temperatura maxima gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Asteazkenean zerua tarteka lainotxo egongo da, ipar osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Menpekotasuna duten 4.367 pertsona gehiagori emandako arreta eta pobrezia tasan izandako 7,8% jaitsiera dira eskubide sozialen departamentoren 3 urteko balantzaren datu nagusiak. Laparra lehendakari ordeak nabarmendu duenez enpleguaren arloan
Nafarroak duela 3 urte baino 24.268 persona gehiago ditu afiliatuta gizarte segurantzan eta 10.857 langabe gutxigo, eta hori gizarte osoaren meritua da. Eskola ibiltaria Irurtzunetik Alsasura urras bat marraztuz etorkizunerantz lelopean martxa antolatu du ikasle abertzale taldeak. Teoria eta praktika uztartuz, hitzaldiak, tailerrak eta beste izanen dira. Ingurumenak hitzarmena sinatu du Iberdrolarekin linea elektrikoak egokitzeko eta Nafarroan hegaztiak hiltzea saihesteko. Elektrokuzioa, bonelia arranoa edo ugatza bezalako babestutako espezien heriotzaren arrazoi nagusietarikoa da. Europa erkidegotik kanpoko herrialdetan praktikak egiteko bekak eskatzeko epea ireki da. 150.000 euroko deialdia unibertsitate titulazio dutenentzat da. Nafarroko gobernuak antzerki, kontzertu, zinema arloko 11 ekintza berri dakartza aste honetan.